Otsailaren 6tik martxoaren 12 arte Bilbo dantzaldiaren erritmoekin batera dantzan ikusteko aukera izango dugu. Aurten nazioarteko jaialdiak 11 urte beteko ditu eta bere nerabezaroan osasuntsu dator betiko ezaugarri guztiekin. Bertoko sorkuntzari lagundu, profesionalen arteko komunikazioa indartu, gogoeta egiteko aukera bultzatu eta aurkezpen lekuak eta proposamen koreografikoak askotarikoak izateko bideak eraiki. Dantzaldiaren helburua beti denik izan da, alde batetik dantza zabaldea bai publikorentzat, bai proposta berriekin, dinot bai hemengo jendearen dantzarierenak, eta bai beste lekuetatik atzerritik etortzen den taldeekin. Baina ez bakarrik publiko edo erakusteko zelanak egiten ari den, baizik eta ere profesional munduan arlo horretan jendea mugitzeko eta elkarrekin egon ahal izateko, hemen lan egiten dutenek, kanpoan lan egiten dutenekin. Dantzaldiaren 11. edizioa berritasunekin dator, alde batetik, antzerkiarekin eta dantzarekin batera zineak ere bere lekua izango duelako. Dantzaldiaren antolatzaileek zinebirekin egindako lankidetzaren ondorioz, film labur sorta bat proiektatuko dute bertan, dantzaren irudiek zine garaikidean daukaten panoramika aberatsa ikusteko aukera izango dugu. Dantza eta gero eta gehiago beti dago ligatuta irudiaren munduarekin. Eta gu beti egon gara saiatzen bideo aurkezten eta gure jaialdietan. Baina Laurak esan duen moduan, eman dugu beste pauso bat. Orain arte egin duguna da bideodantza aurkeztu, eta horrek esan nahi du koreografo berak esaten zuen zer aurkeztu nahi zuen. Eta orduan ja egiten zuten grabaketa horrela. Orain lortu dugu zinebikin harremanetan jartzea eta zinebik aurkeztu diguna edo berarekin prestatu duguna da nola realizadoreak egiten duten lanak ikusten zelan gorputza mugitzen den. Hori aurtengo dantzaldiak eskuartean dakarren lehen berritasuna izango da, baina horrekin batera, dantzaldia eszenatoki berrietara zabalduko dela aipatu beharra dago. Horrela, Euskalduna Jauregia, Arriaga Antzokia, Guggenheim Museoa eta La Función aretoarekin batera, kanpos antzokian ere dantzaldi asko osatzeko aukera egongo da. Guk saiatzen ari gara jaialdia eramaten hiriko leku desberdinetan. Eta zentzu horretan Kukai aurten joango da, Campos Elisiora antzerki areto berrira, eta izango da programaldiaren lehenengo gauza. 5 izango dira guztira dantzaldiak Bilbora ekarriko dizkigun ikuskizunak. Batzuk atzerritik eta besteak etxetik, Euskal Herritik. Kukai, oso ezagun taldea da hemen, eta beraiek egiten dutena da, ez da, dantza, euskaldun dantzak egin diren, ezagutu dugun, beti ezagutu dugunetik, aldatzen ari dira eta eboluzionatzen ari dira eta nazten ari dira kontemporaneoak eta, esperimentoak egiten ari dira. Orduan, aurten, hemen dantzaldian aurkeztuko dutena izango da SOC 2, SOC 2, eta hor izango dutena da prozeso berri bat, beraik egiten duten lanen artean, prozeso berri bat, eta gainera musika, momentuan egiten den musika. Arpa, perkusio. Dantzaldiak soka proiektuaren bigarren zatia dakarkigu, elkarlan luze baten bigarren fruitua. 2009an jaio zen soka proiektua, 2 koreografo eta 2 konpainien arteko lankidetzaren ondorio. Alde batetik Jon Maia eta Kukai dantza konpainia eta bestetik Pantxika Telleria eta Elirale konpainia. Pantxikak eta biek orain dela urte asko elkarra ezagutzen dugu eta inoiz elkarrekin lan egin gabe ginen. Eta prozesu honetan hitz egin genuen, berarekin tailer batzuk hartu, pixkat lan egiteko formaz berdin bat ezagutzeko. Horra hasi ginen, nik idean naukan burua hau ere pixka garatzen hasi ginen elkarrekin. Eta horrela sortu zen, egile zen, pixka bat beti izaten dugu dela bilaketa lan baten emaitza eta Kukai eta Pantxika Tellerian arteko topaketa bat, ez?
soka dantzak bere baitan, bere zati ezberdinetan eduki asko esanahi asko gordetzen ditu. Horiek mantendu ditugu. Egin duguna da beste dantzaera batekin, beste lenguai koreografiko bat landu, pixkat sokaren bertsio berri bat eginez, baino bere esanahiak eta gordez, eta nik uste forman ere asko batzen ematen dela momentu askotan. Maia eta Telleriak bilaketa lan horretan jarraitu dute, erro tradizionaletan ikertuz eta musika ezberdinak nahastuz. Ikerketa horren ondorio da, otsailaren 6an estreinatuko duten Soka 2 pieza. Baina Kukairen azken lan horrekin batera, beste 4 ikuskizun izango dira ikusgai martxoaren 12 arte. Daukagu guztiz beti bezala, guztiz lan desberdinak, izango dugu Malpelo, lehenengo taldea izango da Malpelo, orain aurten jaso duela Premio Nacional de Danza, eta bikote lan bat eta nola lan egiten dute zaldiekin, ez dakite, askatasunaren adierazteko edo, ikusteko da, pista handirik ezin ditut emon. Gero etorriko da ere German Jauregi. German Jauregi egonda lan egiten Bilbokoa da, eta egonda lan egiten Bandekibusen taldearekin daramatza 10 urte eta beraiekin bai dantzari moduan, bai zuzendari laguntzaile moduan. Eta orain ja ematen ari da salto hori eta orain koreografo bezala etorriko da Bilbora. Hori aurkeztuko da Fundizioen aretoan. Egongo da Cafig. Cafig konpainia da beti konpainia frantzesa da, eta betidanik egin du lan hip-hop arloan. Aurten egin duena da ere elkartu Rio de Janeiroren talde batekin, jendea atarata fabelesetik eta beraiek egiten dute beste dantza bat, kapodirarekin, hip-hop, dantza urbana esaten diote beraiek. Orduan, nahastu dute gauza berak eta montatu egingo dute ikuskizuna, hori eszenario batean egiteko. Izango da, ritmo, akrobazia, oso talde bizia da, eta, kriston martxarekin. Maria Donata Dusó izango da gonbidatutako azken konpainia. Koreografoak bere larruazalaren potentziala esploratzen du, elementu plastiko eta poetiko bezala. Gorputzeko grabitate eta pisuarekin jolasten du. Gorpuztasunaren figurazio abstraktuekin eskulturak sortuz. Baina dantzaldiak urrats bat gehiago ere ematen du, publikoarekin konektatzeko eta publikoa inplikatzeko ateak zabalduz. Horrela, otsailaren 6an eta 11an, masterclass eta tailer praktikoetan parte hartzeko aukera egongo da.